Europako Parlamentuak nekazal politika bateratu berria onartu egin du eta emaitza ezin etxigarria e, e, jo daiteke. Parlamentuko talde handiek adostasuna lortu dute sozialistak, popularrek eta Euskalderdi jeltzalea barne dagoen e, talde liberalak akordio handi bat egiteko eta gure ustez esan bezala Horren aititzak blokeatu egin ditu erabat, bai ezkerre, ezkerreko taldeak zein berdek aurkeztutako proposamen gehienak. Emaitza esan bezala etxigarria da zentzun nabarmen batean eta hain zuzen bat datorrelako oso e, e, industria agroalimentario handiaren babese, babesean, interesean eta esango nuke produktore eta esplotazio txikien e, kaltetan. Eh, eh daiteke modu modu horretan EH, EH Bilduk mai gaineratu egin dituen beharrak eh, albo batera geratu eh, egin direla akordio horri horri esker, EH Bilduk eh, proposatu egin zuen, ba esplotazio txikiak, familiarrak eh, babesteko neurriak eh, hartzea emaitza e, laguntza zuzenak barkatu laguntza zuzenak handiagoak izateko. E, bigarrenik e, gazte gidatutako esplotazioak eta e, babes handiago eskema batean e, e, sartzea, eta eta gero e, beste tik proiektu agroekologikoak e, babestea hain zuzen e, bueno, ba, Europaren helburu nagusietako bat dalako, e, itun berdea babestea eta aziobi bi izurketak murriztea inoiko iruro gehian eta berrogeita marrerako. Esan bezala, hori gauza jo guztiak ez dira kotutan hartu, emaitza etxigarria da, eta aukera handi bat galdu eginda, hain zuzen politika, politika hau, nekazal politika berritua, ba, aldaketa klimatikoaren kontrako norabidean eh, jartzeko, eta hain zuzen esplotazio txikiak eta la familiarrak eh, babesteko norabidean.